Lehenik eta behin, erabilera arloan, erabiltzaile kopuru altua mantentzen ari dela kontutan izanik eta erabilera hau kalitatezkoa dela bermatzeko asmokin Respect kanpaina martxan jarri dugu eta kanpainaren helburu hau erabiltzaileen arteko elkar errespetuzko jokabidea sendotzea eta bultzatzea da. Irizbidetasun arloa da, kirol egokitutako Gipuzkoako Federakuntzarekin etengabeko elkarlanan gaude, mobilitate zailtasunak duten beharrak osatzeko eta horrela Usabaleko igelikotera sartzeko elebadore hidroliko hau berri ekarri dugu eta gaur inauguratzen dugu. Laugarren arloa teknologi berriak izaten dira, encounterreko egoitza izanik, ezin da beste moduan izan, Usabal kiroldegia sare sozialetan aurkitu dezakezue. Eta azkeneko arloa, zerbitzuei dagokionez, urtarrian jakin dezuezen bezala fisioterapia zentroa iriki zen, eta hor dago ikastaro bat, abdominal hipopresiboan ikastaro bat, nahiko ondo dijoala. Gero, otsailean kirol taldentzat fitness gunearen egokitze bat egin zen, eta lanean gabiltza datorren ikasturteari beste hobekuntzak egiteko. 2015 urtean zehar erabiltzaile media 1200 personakoa izan da, hori oso dato garrantzitsua da. Bazkide kopuru altoaz izateaz gain, erabiltzaileak ere oso fidela ditugula adierazten du horrek. Orokorren esan da, jarraitzen dugula martxan, Usabal izateko aldek eta efizienteena, ez? Horrekin batera, esan duzun bezala, alik eta gutxien kutsatzeko asmoarekin, ez? Beti sensibilitate hori, aziratik ondan sensibilitate hori, oraindik ere bertan jarraitzen dugula lan hortan. Argi dakau ere, gure gestioan, moderno izan behar dugula, ezta, eta egon bar garela sare sozialetan. Ja dura urte batzuk Facebooken gaude, Twitteren ere ari gera gure leheneko pausoak ematen, batez ere besteroei, zerbitzuan eskaintzak emateko, ez? Bai izen emateak, esan dizun bezala izen emateak ikastaroetan, edo datu aldaketak, horlako gestioak edo zalantzak ere eta iradokizunak ere, bidali izateko aukeran. De hecho, ere buruan dakagu, ea lortzen dugun, bazkidei aukera ematea, argazkien bitartez edo Twitter o Facebooken bitartez ere, kiroldegian zehar ikuste dituen akatsak edo beharreko horiek, ere bidaltzeko, ez? Piskat, erlazio hori estutu eta sare sozialetan egotea derrigorrezkotzat jotzen dugu. Eta telefonoa ez da agilena, orduan, udara parteako martxan jarriko dugu online bitartezko erreserbak, ez? Bertan, bezeroek bere ohikoa dian onlineko beste zerbitzuetan bezala, usuarioa eta kontraseina jarrita alokatu ahal izango dituzte padelak eta bar. Eta aprobetxatu hemendikan hori egin ahal izateko eskatu. Orokorrean pixkat guztiaren hildotik argi daukagu geldirik ezin garela egon. Naiz eta urteak izan eta honek badauka bere martxa hartuta, baina guk ezin gara geldirik egon. Orduan hildortan ere ikastarok eta berritzen joatea gauza berrik edo eskaintzen joatea ere gure buruan daude.